Bueno, Gasteizera, mintegi bat grabatzen. La vida real, eta hori. Gai matriarkatua da beti, Ezker Abertzalean bai, emakume gehiago eta agintzen emakumea. PowerPointan izatzeko, Pixka bat azaltzeko nola da prozesua herrian eta ikusten eta bai. Mendialdean espero baino polikiago, baina bueno, hor gaude, jendearekin kafeak hartzen eta bueno, dagoena saltzen pizka bat eta jendea animatzen eta bueno, poliki aurrera goaz. Pentsatu genuen esan, bosterako 500 pertsona edo akreditatzea posibil izango zela eta ia. 180 bat daude orain akreditatuak eta batez ere ondo pozik ikusi dugu jende berri ere akreditatzen ari dela. Ezagutzen ez genuen edo jendea eta harrituta horrekin. Pizka bat igual hasiera batean hartzen dute zerbait berria da, planteatu den prozesua eta hori online egiteana, joder txiki askotan da, eta sartzea kostatu da, baina bueno, poliki eta haiekin egonda eta saltzen nola egiten diren gauzak, aspiga. Gaztena bai, harrituta batez ere Araban, nik ikusten dut beste herrialdetako datuak eta ikusten dut Araban 35 urtetik beherako jende asko apuntatzen ari dela eta mintegietan ere jende pilo parte hartzen ari da bai. Eta gaur egingo duguna da, ariketa praktiko bat, hau da, herri batzar batean egongo bagina bezala ariketa egitea, baina gero bakoitzak gure auzoa eta herriaren errealitatea kontutan hartuz, egokitu ahalko duzue beti bezala. Harina ez gaizki sartzen kontraseina ordurik jartzen ere nozulago.